Egunon, eta eskerrik asko gonbidapen honegatik. Egia da, arreta handiz jarraitu ditu aurrekoak, eta konturatzeraino, zirkulo batean ari garela bata bestea referentziatzen, bai? Ze denek aipatutea, Wikipedia begiratzen dugu, eta nik esango dut orain gu zuei begirari ginen, bai? Orduan, nor da hemen autoritatea, hori da igual, ez, afera zentrala. Horregatik lehenengo diapositiba jarri dut, Wikipedia autoritatea ez den autoritatea, bai? Ze mundu guztiak zentu, gu begiratzen dugu, bai, baina ezke gu ez gara autoritate bat, bai? Wikipedia munduko 13. webguneri bisitatu duena, beti izan da lehenengo 10 artean egon da, baina orain ezalduko izu zergatik den 13. Eta euskarazko webgunerik bisitatuena guk dakigula, bale? Ari gara esaten egunero, orain udan jaisten da, ze ikasleak oporretan daude, baina kurtsan zehar egunero 150.000 artikulo zerbitzatu egunean, bai? Eta bisita gehiago, ze jendeak ere bilatzaile erabiltzen dugu, azala eta eztabaidak eta horrelakoak, bai? Udan jaisten da, baina jaisten da 80.000-ara, bai? Osa ez pentsa jarraitzen da erabiltzen. Wikipediaz gain dela ezagunena, zuetako batzuek ezagutuko zueagian Wikidata, dela gure datu basea, eta Wikidataren gauza interesgarriena da, Googleek dela erabiltzen duena knowledge box deitzen dioten, eta da, oiek ez, kutsa oiek hor daudenak, eta nik Googleen bilatzen badut, Bernardo Atxaga, bai, badakizu ez dela horrela deitzen, ni begiratzen modu Bernardo Atxaga, hor agertuko zait eskuinean, Bernardo Atxaga, bere argazki batzuk, testutxo bat, eta hor txiki-txikian hor jartzen du Wikipediatik hartua dagoela. Orduan, Wikipedian jartzen dugunak, determinatzen du Googleek hartzen duen erabakia. Baina gu ez gara autoritatea, eta guk erabaki dugu Bernardo Atxaga jartzea, arrazoi evidenteengatik, baina erabaki genezake jartzea Jose Irazu edo jartzea Joseba, bai? Zer lagunek ala ditzen diote. Orduan, hau da kasu bat, nire esan nahiko evidentea, Bernardo Atxaga da, edo nahi baduzu, igual liburuteketean, Atxaga, Bernardo, edo, bai? Eta zuek, begiratzen badugu liburuteketan, beti dago izen bat baino gehiago. Guk birzuzenketa bidez egin dezakegu, gero erakutsiko izuet hori, bai? Gu ez gara beraz autoritate bat, eta dagoena jasotzen saiatzen gara, azpimarratu dut asko, saiatzen gara. Zergatik, gu voluntarioa gara eta beti ez gaude, akatsak ere egiten ditugu, eta saiatzen gara begiratzen, baina beti ez dugu asmatzen. Nola egiten dugu? Nola erabakitzen dugu zein den artikulo baten izena? Alde batetik, guk ez ditugu bakarrik idazleak, dela agian zuen gai izarra, edo lehen lekuak eta bar, denetarik daukagu, bai? Orduan, terminologia webguneak erabiltzen ditugu, bai? Euskalterm da agian interesgarriena, baina, terminologia zientifikoa zari gara hor, eta Euskaltermek, oraindik utxune handia ditu, bai? Gauza askotan zehazten du. Eluiar erabiltzen dugu asko, eluiarrek azkenean hizkera berritzen duelako, berriaren estilo liburua horrean, zirkular horretan, nola erabiltzen ari da berria, nola agertzen den estilo liburuan, hemen ez dut jarri euskaltzaindiaren hiztegia, baina evidentzia bada, hiztegia erabiltzen dugu, baina batzutan terminologian eta behar ditugu igual zehatzagoak direnak. Erabilerik ohikoena ere bilatzen dugu, hiztegietan, hiztegian askotan, atzo izan genuen bat, aldatu zuela artikuloa altzifre, altzifre zuaitza, gaztenean zipres, eta jarri zuen nekosta. Eta esan nuen, hau gari da basilatzen, eta behietu nizte ginetan, eta biak agertzen dira, orduan, ez dakit, bat abestegatik aldatu du, ez dut ez da behiatuko. Bilaketa motorren emaitzak, batzutan Googleen jartzen duzu termino bat eta beste bat, eta bat ditu 1.000.000 bat erantzun, eta beste 1.000.000, 1.000.000 batekoa da gehien erabiltzen duguna, hau da erabiliko duguna. Hori ere erabiltzen da. Eta, wikilariaren ezagutza, nik uste dut hau gehiago erabiltzen dela, horrela jarriko dut. Ez dago,
ez dut gu zertan sistematizatu behar, baina, bueno, batzutan hor sortzen dira eztabaidak ere, eta jo, ban ikuste dut horrela, edo aurrekoan ez dakitze termino den, eta hola zegoen, eta jaia, baina begira, euskaltzen diak honen nonatek dituen mapa horiek itzen erabilerena, badirudi horrela bakarrik erabiltzen dela Bizkaiko mendebaldean, eta, bale, orduan, guazen bilatzera beste modu bat jartzeko. Eta gero, arazoak baditugu, birzuzenketa bidez egin dezakegu, bai? Hitz batek bestera eramatea. Orduan ez dago arazorik, hitz bat baino gehiago erabiltzeko. Hau da, adibide interesgarri bat. Artikulu bat daukagu karniboro deitzen dena, eta beste artikulu bat deitzen dugu aragi jale deitzen dena. Karniboro artikuluak zehazten du, hitz egiten du karniboro animalien ordenari buruz. Karniboro guztiak aragi jaleak dira, derrigorrez, baina aragi jale guztiak ez dira karniboroak. Adibidez, nik aragia jaten dut, baina primatea naiz. Hori ulertzeko diferentzia. Karniboroek, hori izan genuen eztabaida, eta hasieran karniboro artikuluak dena jasotzen zuen. Barkatu, aragi jale artikuluak dena jasotzen zuen. Eta ingenuena zen bereiztu. Eta goian, txiki ikusten da, baina artikula ugaztun ordenari buruzkoa da, aragia jaten duten bizidunez diarduena, beste hau da aragi jale. Eta aragi jalen daukagu artikula hau aragia jaten duten bizidunei buruzkoa da, ugaztun ordenaz diarduena, beste hau da karniboro. Orduan, jendea jakiteko. Atzo adibidez, hau atzoko adibide bat da, norbaitek aldatu du txarol artikula eta jarri du larru bernizdun. Nola egiten du? Nik txarol jartzen badut, ikusten duzue, hau iztegitan lehen agertzen zen bide, horrela edo v punto, eta txarol, v, larru bernizdun, larru bernizdun. Eta hor jartzen du. Eta hau da eztabaida bat dagoena horren inguruan, atzo batek esaten du, aizue, hemen dago arazo bat eta arte eszeniko kontzeptua norbait jarri zuela antzez erti. Eta da, guztiz, erabili ez den termino bada. Baina, ikustuta arazo berdina dagoela, larru bernizdun, eta orduan, hau naiz ni, eta zaten dut, aldatzeko ala ikusten ez badu, eta besteak jarri duen, zaten du, txarolitza euskairaz esangura bidauzko euskaltzan diren iztegia, baina bernizduna ez, eta hori, eta, kuir berniz, eta ez dakiz, eta ez dugu eztabaiatuko. Hala geratzen da, baina interesgarria da, zuek ere jakitea eztabaidak existitzen direla, bale? Erakutsi nahi dizuet, agertu delako hemen terminoetan, lehen, ez genuen eztabaidatu gehiagieneko arista, bale? Baina bai eztabaidatu dugu Ermesinda Gartzeitz pertsonaren inguruan. Ezagutzen duzue? Ez. Nik ezagutzen dut, ideiarik ere ez. Ez dakigu noiz jaio zen eta non. Dakigu hil zela, baina ez dakigu non. Iruñako infanta izan zen. Zain da arazoa? Arazoa da, Euskaltzaindiak atera duela errege ginen zerrenda bat, eta oso ondo dago zerrendatua, eta orduan betetzen dugu, eta batean momentu batean heltzen da, eta Ermesinda jartzen du H-rekin bere arauen kontra. Eta Euskaltzaindiak arauak esaten du jarri beharko litzatekeela Ermesenda. Orduan, eztabaida potolo bat daukagu, ikusten duzue, eztabaida nondik norakoa. Hau da, Jagonetera bidali nuen galdera, 2008an nik erantzunik izan ez duena, eta da hori, ez? Garren arauan irizpidean jarraituz, pertsona hau izan marko litzateke horrela, 8. horri aldean aladiolako, baina 76 arauaren arabera, izan marko litzateke Ermesenda. Eta bai, oso frikia da, eta da pertsona zehaz bat, baina zerbaitetan abilak baldin bagara da kontraesanak aurkitzen, arago daukat, beste hau, eta nola jarri behar dut, bai? Beste eztabaida batzu dago hemen, bai? Karo, Ermesenda guztiak Ermesenda baldin badira, baina justu hau Ermesinda baldin bada, eta H-rekin ez da koherentea, baina nik zer egin dut, zerrenda horrelakoa da, bai? Idazleen izenarekin, igual hemen interesgarria dena. Artikuluak izen bakarra izan dezake. Bernardo Atxaga izan behar du. Edo Jose Irazu, baina ezin da izan bata eta bestea eta koma batekin. Bat izan behar du. Birzuzenketak egin daitezke, beraz, arazo hori kentzen dugu. Eta autoritateak erabiltzen ditugu. Gutxienez zitatzen ditugu. Batez ere Wikidata bidez.
Eta artikulu guztiek orain dute autoridade kontrol bat amaieran. Erakutsiko izu eta ondiago. Ni baldi banoa, Bernardo Atxaga artikulora, ikusiko duzu hemen daukala, hemen jarri diogo orain, begira, justo, armi armara lotura, jarri diogo hor. Eta hemen behan, guztiek, norbait beraino iristen bada, baina norbait beraino iristen bada, liburu zainak zarete, Osa, beraino, guazen begiratzera ondo dagoen. Jende normala lehenengo parrafoa irakurtzen du, baina gero dago hori. Bebean, daukagu, Wikimedia nola dagoen, Wikidatan existitzen da, eta da bibi bat zazpi bat, multimedia bat daukagu, eta gero identifikadorea, Wolcaten arabera hor lotura dago, BIAF, ISNI, literaturen zubitegia osartu du, endala 97, Biblioteca Nacional de España, Biblioteca Nacional de Francia, Kataluniako liburutegia, pila bat. Auniamendi iztegia nola dagoen, bilduma digitalak dialneten zer dagoen berari buruz, orduan, autoridade horiek daukagu aukera hor finkatzeko. Nabarmena da, falta zaigula, gurea izango den autoritate bat, jarriko duguna lehenengoa, hor dagoen autoritate bat. Baina, bestela ere, daukagu aukera esateko, pertsona guzti hauek berdina dira. Eta Wikidatara joten bagara, Wikidata da datu base erraldoi bat, datu base honetan jartzen du gizaki bat dela, gizonezkoa, Espainiar DNI-a daukala, given name, benetako izena Joseba dela, eta family name dela Irazu, eta bigarrena Garmendia dela, eta pseudonimoa jartzen du Joseba Irazu Garmendia, baina gaizki dago, pseudonimoa bestea delako, asungarikanoekin eskontu dago, interesgarria, eta bar, eta hemen behan ditugu identifikadore guztiak. Agian Wikipedian agertzen direna, baino gehiago. Ze, egon daitezke bestelakoak, ikusten duzue, pila bat dituela. Hauek egiten dira propietateen bidez. Propietate horiek sortu daitezke berriak. Adibidez, ez daukagu propietate bat, adibidez, Txenpelarreko datu baserako, baina sortu daiteke. Edo, orain sortu du adibidez, badokekoa, musikako referentziak egin alizateko, Orduan, honek aukera ematen digu, esateko, adibidez, armiarman agertzen den pertsona hau, eta badoken agertzen diren pertsona hau, berdina dira. Eta lotura horrek, aukerak ematen digu gero, bilaketak eta horrelakoak egiteko. Orain dela gutxi egin duguna da, artikulu guztietan sartu behan autoritatea. Existitu autoritatea edo ez. Etorkizunean existitzoko balit zerbait, agertuko litzateke hor automatikoki, norbaitek sartzen badu Wikidatan. Baina momentu horretan zu sortzen zu zerbait berria, eta lengua adibidera, joten gara, mea gara, joten bagara, segurazki ez da ezer egongo, baina egun ematean lotzen badugu bertsolarien datu basea, bertan agertuko da, bertso zabelkarteak ze zenbaki eman dion, edo ze izen eman dion leku zehatzorri. Arazoa ere, ez dugu izen bakar hori estandarizatu. Hemen ekarri ditut adibide batzuk. Bilintx agertzen da, ezin da Lezio Bizkarrondo, eta ezin dizuet argudiatu zergatik. Bilintx, logikoa. Eta Axular, ez da Pedro Agerre, Axular, logikoa. Baina aldi beran Ignacio Esmeindi daukagu eta ez Baserri eta Jose Aristimuño eta ez Aitzol. Orduan, ez dakit irizpide bat daukagun, igual gero, ez da baiatu, igual badago, baina ez dugu estandarizatu. Orduan, horre gero sortzen du, uste nuen hemen sartu nuela, eta ez, igual amaieran jartzen dut. Amaieran daukat. Horre gero sortzen du, Googleen bilatzen dugunean ere, ematea Wikipedian dagoen izena, beste guztiaren gainetik. Liburutegi eta autoritate nagusiak Estepan Urkiaga edo Lauaxeta lotzeko aukera ematen digute, baina ez dugun ez euskal autoritaterik armiarma zaratago, ematen digula gutxienez, hemen dago zerbait, guk euskeraz daukagu Lauaxeta, gaztelaniazko Wikipedian Lauaxeta dago, baina katalanez Estepan Urkiaga Basaraz dago, ez dago Lauaxeta. Bezala sartuta. Segurazki, biozuzenketekin konpondu dute. Baina gutxienez jakin dezakegu
pertsona honetaz ari garela, bai? Liburutegi guzti hauek daukaten pertsona honetaz ari garela. Eta hori ja bada aurrera pauso bat, ziurtatu dezaket, nire lauaseta Estepan Urkiaga dela bestean, bale? Eta horregia, zerbait irekitzen digu. Jarri dut hau, horri, simplifikatzeko, autoritaterik izan ezean, baina baita ere baldin badaukagu, bi kasuetan funtzionatzen du, Wikiratak ematen dugu aukera datu base horiek lotzeko. Ematen digu aukera bat, esateko Euskal Liburutegi Nazionala edukiko bagenu eta horrek autoridade bat egingo luke, esateko, Euskal Liburutegi Nazionalak erabaki du jarriko duela Estepan Urkiaga koma lauaseta. Estepan Urkiaga koma lauaseta da Biblioteca Nacional de Espainiako zenbaki hau eta Biblioteca Nacional de Franceko beste hau eta Biafeko beste hau. Da pertsona berdina. Batzuekin egon nintzen apuntu sartzeko, esan nuen, nola konpontzen dugun Edorta Jimenez Omar Navarro arazoa, baina agian bi autoritate behar dira hor, ezakit nola egingo genuke, baina hori azkenean nola zehazten dugun bat eta bestea eta aukera ematen dugu bilatzeko. Autoridade zentralizatu bat izan da, gutxienez egin dezakeguna ziurtatu aitema adeitzen dela. Eta guztiok izen berdina eman. Eta hori aurrera pauso bat izango litzateke, gure anabasa hori ere, batzutan izengoitia, bestetan ez, abizenena gero hor badaude ere, nola gu daukagun arau, ez dakit beti betetzen duguna, da pertsonen abizenak euskalduntzen ditugula, hil baziren 1968 baino lehen dela Euskara Batuaren jaiotza. Ondoren hil baziren, eta zerbait publikatu bazuten ondoren, hil baziren 1969, zerbait publikatu bazuten, errespetatzen dugu berak erabakitako grafia, baina oso eztabaidagarria da hau horrela jartzea. Eta beti ez dugu egiten, lehen agertu da Berriakoan Ibarra familia oso famatua da, eta Ibarra guztiak, Periko Ibarra kenduta Y-arekin daude, eta gaur egungoa kulertuko nuke adibidez, Ibarra ole, olioa ekoizten duen Andaluziako familia Y-arekin jartzea, ala sinatzen dutelako, eta gainera dago betetzen da, ez dira Euskal Herritarrak, baina noraino egiten zuz, Sevillako alkate bat izan zen, Ibarra Mentxakatorre, abizen Euskaldunak, bera ez dakit Euskal Herrian jaio zen orain, baina abizenak nolako jartzen ditugun, hor pixkat ez da baiatxua. Gutxieneza eta berdina direla. Eta esan dezakegu, X datu basean A' dela, Y datu basean B, eta Z datu basean jartzen dutela A, B, barentesi artean B, pixkat horre delioso agertu zait, baina, datu base ezberdinetan ezberdin dago. Eta aukera bat ematen digu Wikiratak eta hau pixkat korrapilotxoago azaltzeko, baina datuen bilaketa federatu daiteke. Hau da, datu base ezberdinak federatu daitezke eta datu base batean bilatzen duguna beste datu basekoarekin erkatu. Eta horrek aukera ematen digu federazio horren bidez, bakoitzak ere bere autoridadea izan da, hau da, berdin dit, ezakit, Eibarko liburutegiak esaten badu, ni beste autoritate bat ezarri nahi dut, oso ondo, aukera daukazu, zure datu basea besteekin erkatzeko, eta esateko niretzat izen hau daukan, pertsona hau zenbaki hau dauka, eta beste honetan beste hau da. Eta guztiek egiten duten bakarra da, partekatu kode batzuk. Hau da, onartu bestearen autoritatea. Eta zertarako behar dugu autoritare nazional bat, eta hau da uste bat. Alde batetik gure lana errazteko, ez da bai da guzti horiek, ez ermezindarena, baizik, eta beste batzuk, ze jarri behar dugu izengoitia edo... Nola, bertxolaria gehienak izengoitiz ezagutzen dira gari batean, nola jarri baritugu, berizen propioz edo bestela, hori guztia errazteko, Euskaren Herria kohesionatzeko, azkenean autoridade badaukazu, Katalanen daukaten bezala, badaukagu bat, eta irizpideak emango dituen instituzio bat izateko, hau da, momentu batean duda bat baldin badugu, galdetu alizateko norbaiti, eta ez izateko orain ikusi duguna, ze, karo, berriak begiratzen badu Wikipedia, baina Wikipedia begiratzen badu berrian, ez gaude, arazoak konpontzen, gaudena ez duten, ni bezala egiten du, baina hori ez da nahi genuena. Eta basikoki hori izango litzateke hola egin nahi nuen ekarpena, gero agian, galdere bago teknikoa edo dena delakoa, egin daiteke.
Eskerrik asko, Galder. Itxoin pixkat ez dakit, galderaren bat baldin badukazu, ja bertan gelditu. Bai. Iseri, eta mikrotik anitzein. Esan. Jarri goiz. Deigarria egin zaidala, autoritaten kontrolean, inongo momentutan ez dezula hau bi aipatu, eta deigarria egin zait, sin más. Uste dut denontzat ere, bueno, hau bi badala zerbait, eta ez da defensa bat egitearren, Bai, okerez banago, bai, igual bai, okerez banago arazoa da, ez dela kanpotik zenbaki bakar bateko webgune baten bidez lorgarria. Bai, oza, nik bilaketa bat egin dezaket, baina ezin dut bilaketa horren URL definitibo bat hartu, ematen dian aukera, gordetzeko URL hori eta betirako zabaltzeko. Bai? Gertatzen zaigu beste gauza askoten, adibidez Euskaltzaindiaren hiztegiarekin. Bai? Ezin duzu bilaketa horren erreferentzia propio bat egin. Orduan, erreferentzia propio hori gabe ezin duzu propietate bat sortu Wikidatan, esaten dizuna, Wikidatan esaten diozu, hau bin, hau da, bat iru bost azpi, B hogeita bost. Vale? Ezin dugu egin. Eta ezin dugunez egin, ez dugu propietaterik sortu. Egongo balitz modu bat, permalink bat, oza, link definitibo bat, edo zerbait egiteko kanpotik konsultatu daitekena, orduan oso gauza erreza da, lotzea. Bai? Eta uste dut, eztabaiatu gero, hau eztabaiatu gero aurreko batean, bai? Ze gauza bada nik egitea zerrenda bat, eta beste gauza bada zerrenda hori konsultatu alizatea betirako kanpotik. Eta betirako betirako, vale? Betirako denean da, ez da aldatuko. Vale? Zenbaki hau da. Eta hori gertatu zaigu gauza askorekin, vale? Ez da bakarrik Euskal Liburutegi Sareko katalogoa konsultatzea dela, bueno, zenbat klik egin behar diren, eta ez dakit zer, ez daukazun modu bat esateko, vale? Hau eta hau da gauza bera. Armi armarekin bai gertatzen da, lehen ikusi Gubernar Etxepare eta zenbaki bat, zazpi bat, ez dakit zer. Beti da zenbaki hori. Ez dakit zergatik ez den bat. Zergatik ez da bat. Zenbakia bat. Bernard Etxepare. Bat. Ez? Zahaz iztiren eta zazpireunean ez hostia Bernard Etxepare, ez? Ez, baina hori, badokazu zenbaki bat, bai? Eta gertatzen zaigu beste askorekin. Eta jopena bada, ze batzutan baditu horrelako bilaketan erreferentziak indezakezuna, baina gero ezin dugu lotura bat egin. Hori, beste kasua, zadizuet, Euskaltzaindiaren hiztegiarena da oso evidentea. Eluiarrekin lotu dezakegu hitz konkretu batera, baina hiztegian ez. Eta berdina gertatzen zaigu. Eta hori da gainera, justo aurreko batean ere, egin genuen saio batean, ateratzen zen muina, ez? Nola egiten dugu autoridade hori egoteko, hau da, norbaitek nahi badu benetan begiratu autoridade hori, benetan dagoela, nola egiten dugu ziurtatzeko bai. Berdin nondi mundutik sartzen zaren, hau horrela da hemen. Eta hor da pixkat arazoa. Bueno, Irene, zuk esan desunan hildotik, ni gau ez mendiz etorri naiz, da inorre iztiot esan zerta etorri naizen. Ni jakinen aritzen naiz, eta orduan, hainbat arazo, ez da? Honekin eta benetan interes handiz jarritzen ari naiz. Eta atentzioa ditzen dit, ez gaur entzun dudanagatik, lehen dikan ere beti ez da, zera, zuken galderra egin dezun aipamentxo bat, ez da, 1988 aurrera, adibidez, hori irizpide bat izan daiteke, ez da? Baina esaten dezu, ez da? Bakoitzak erabaki duenaren arabera. Hemen norbaitek jakin dezake jakineko artikuluen egileen izenak nola erabakitzen dian? Ni badakit. Baina beste inork ez daki. Baina norbaitek seguru jakin dezake forma horiek agertzen dian forma horiek egileak erabaki ditula. Editoreak erabaki baditu, zeinen borondatia zaik egitziten. Ez, kuriosidade bada,
Baina gauza bera gertatu daiteke aldizkarietan eta liburuetan editorek eta erabakiko dute batzuetan, beste batzuetan ez. Norberaren, oro har, norberaren erabakiarena, ez da git, xelebre xamarra iruditzen zait. Bai, nik uste dut hori leyenda urbano badela. Hau da, urliak erabaki zuen bere izena, tal. Kasu gehienetan, estadistikoki ez dakit, baina kasu gehienetan hori ez da egia, ez da realidadea. Edo persona batek berak erabakitzen du bere bizitzan zehar hainbat aldiz. Eta gainera normalean ez du erabakitzen gauza bat eta betirako eta bar. Bai, persona batek koherenteki modu batean erabaki dezake, koherentzia handiagoarekin edo txikiagoarekin, baina ultima ratio hori, azken arrazoi bezala, norberak erabaki duela, askotan utz egiten duen irizpidea da. Kasu bat aipatuko dut, batematek aipatu duena, Antonio Zabala, ez dakit nork aipatu duen, ez da? Orain, badakizue, Antonio Zabala ubez idatzi behar da. Niretzako katastrofe bat gertatu zen, bera hilzanean, eta ikusi nuenean, Euskaltzaindiaren webgunean, bere izena ubez. Esaten da, Euskaltzaindia betetzen du, ez du betetzen, bueno, en fin, Euskaltzaindia gauza asko egiten ditu, ez da? Baina, badago datu bat, eta da Antonio Zabalaren izena euskera agerkarian, begiratzen baduzuen, bere lehenengo artikuluak, bere izena bez dago. Gero momentu batetik aurrera egia da, Antonio Azizala beti ubez idazten. Hori egia da baita ere. Duda egiten dut berari galdetu ezkero, berari zuzenean naizu, Don Antonio, nola idatzi behar dut zurea? Zer erantzun gotezuken? Oso probablea da, hipotesi nik ez nion inoiz galdetu, esatea, bueno, zuk idatzi zazu, bez nahi baduzu, eta nik ubez idatziko dut. Oso erantzun arrunta izaten da idazle, akademiko talako personen artean. Nik askotan jaso izan dut erantzun hori Euskaltzainen aldetik. Askotan. Orduan, berriro bueltauko naiz zehara. Ultima ratio eske, beste kasu bat ipiniko dugu hori ipini dana, Bernardo Atxaga. Ondo dakizuen bezala, indala 15 bat urte, kanpaina bizi bati ekin zion berak ekin eta ekin, Bernardo Atxaga bukatu da, eta orain izango naiz, Joseba Irazu. Bueno, uste dut ez zuela garbi erabaki izan Joseba Irazu, ala Jose Irazu, ala Jose Irazu, en fin, pero bueno, saiatu zen, iraun zion 5 bat urte. Hortik aurrera konturatu zen alperrik zebilela eta beti izango zala Bernardo Atxaga. Orduan, ultima ratio hori esatea norberak esan duena, batzutan, berriz diot, egia da. Beste batzutan ez. Hori da nere iritzia. Orduan, esatea, bai, jakin dezagun zein dan benetako izena, berak esan dakoa. Bueno, hori askotan ezin da jakin. Edo leyenda bada, utopia bat, bideokerra. Eta beraz, dagoenarekin, Wikipediarekin, edo jakinekin, edo dagoenarekin, ibili behar gara. Guk arazo horri normalki ohar bat gehitzen diogu. Bai, kasu honetan Koldo Mitxelena Elizalt, edo Luis Mitxelena Elizalt, hemen dago, oharra bat. Zorten bere jote magara, jartzen dugu, Donostiako erregistro zibilian Bitorin Koldobika bezala gertzen da 1915 urtean. 1926 urtean, Koldobika de Mitxelena Elizalt izena erabiltzen zuen, haren gudariak agiak erakusten duen. Espresso hartu zutenean, Victoriano Mitxelena Elizalt izenarekin aurkitzen dugu. Gerora, agiri ofizialetan, Victoriano Luis Mitxelena Elizalt agertzen da. Gaztelaniazko lanetan, Luis Mitxelena sinatzen zuen. Eta euskarazkoetan, Luis Mitxelena azkenan eta Koldo Mitxelena ondoren. Franco diktadura bukatu zenean. Azken garaietan gehienak Koldo Mitxelenarekin ezaguten zuten. Bueno, uste dut, pues, azkenean nola baita egitea garren. Antonio Zabalaren kasuan, bi ohar daude. Lehena da, estandarizatu badokaguna, abizenak horrela idaztea Euskal Herritar horren aukera pertsonala da, izan ere Euskaltzaindiak Euskara Batura Zabala Etxeberria onartu du deitura honen grafiatzat. Vale? Eta bigarrena da, Jose Mari Iriondoren esanetan, Antonio Zabala Etxeberria berari gustatzen zaion bezala idatzi nahi izan dut gurasoenganik horrela ikasi omen zuelako. Bai, orduan, erreferentzia bat, esanez, nondik ateratzen den. Kasu hauetan dira oso pertsona ezagunak, eta eztabaiatu dezakegu, eta bueno, horrela jarriko dugu, eta bar.
Horin dela denbora bat, egon nintzen, bueno, bai da frikia, bale? Egon nintzen Ibarra familiaren genealogia osoa egiten, bale? Aspertzen nintzelako. Orduan aurkitu nuen, Marina Ibarra Bengoiti Larrabeti da ezagutzen den arbatzorik zarrena, 1900 Getxoko Ibarra Bengoan jaioa, bai? Eta horti datorkioa bizena. Eta, bueno, hau da gaur arteko, bai? Bueno, ez guztia, bai? Batzuk galtzen dira pistak eta bar, baina ezagutzen den hori. Non utzi barko nioke Ibarra Y-arekin erabiltza eta noiz irekin? Ez dakit, bai? Ez dakit, nik ez daukat modurik agiteko. Hauek rementeria, segurazki registroan agertuko dira, de rementeria, hemen ikusten zuen hauek ilatinarekin daudela, horrela daude. Beste batzuk abitzenak, zubiria horrela da, baina segurazki registroan zedillarekin agertuko da, orduan. Nola egin hori? Ez dakit, ez dago soluzio garbiri, bai, eta genealogian abitzen direnak nahiko dakite honetaz. Bai, abitzenak aldatua, horrekoan deskubritu nuen, Sarrion Handia, Joseba Sarrion Handia, eta Telmo Zarra Aletikekoa lenguzu direla, eta bi abitzen oso berdina dituzte, Zarra Handia eta Sarrion Handia. Bere aitona berdina da, bai, orduan. Bueno, nola aldatzen diren abizenak ere, hori ere kontuan hartzekoa da, eta guk hemen normalki saiatzen gara oharrarekin. Bai, garrantzitsua da, hau. Bai, bueno, Koldo Michelena da, horrela liburutekientzat, bai, biafentza da, 4-9-2, 4-1-6, independientemente pertsona horrek nola idazten zuen izena, bai, eta guretzat hori da, agian garrantzitsuena, eta Euskal Liburutegi Nazionala baldin badago, agian, errezten duena da, guazen zenbaki bat ematera, bai, ez gaude sartzen hor, eta hor bertan, aldaerak agertzen dira. Nik uzut hor dagoela gako garrantzitsu bat. Oso ados nago, zuk Pruden esan desunarekin, batzutan pentsatzen dugu, alako kestakin grafia berariaz eta ohartuki aukeratu duela, eta beti horrela erabiltzen duela, eta ez da horrela inundik ere. Askotan, hala izan dare, etzaio bateri inporta euskal grafiaz idaztea, inertziaren indarragatik aritzen dalako, hori jaiotze agirian jarri zioten bezalaxe idazten du, baina igual ez da animatu pausoa ematera, baina emango luke, edo bintzat ez du begi txarrez ikusten, beste batek hola idaztea. Esan nahi dut gauza bat, euskaltzaindiak bere agirietan, webgunean, betetzen, arautzen duena, beteko balu, eredua handia izango litzatekela. Eta igual beste batzuk ez genukela miestetan aitu beharko, talibanak garela eta bestea. Ezin dezu arau bat aplikatu, arau bat erabaki, gero ez aplikatzeko. Ze horrek ere ez aplikatzeko. Sinesgarritasuna galtzen dezu. Hori. Eta pentsa, Ibarraren kontuan, zona grisak beti daude. Beti. Beti ongo dira, irizpide, A irizpidea eta B irizpidea, bat talka egiten duten eremu gris bat. Eta hor, arredo izo egiten da, eta kitxo. Baina horrek ez du esan nahi, ez A irizpidea gaizki dagoenik, eta ez B irizpidea gaizki dagoenik. Eta ja, bukatzeko, beste gauza bat, anekdota bat. Pentsa ezazue. Oain dela urte batzuk ustet, egunkariaren garaian zala, egunkariko kazetari bat, berriaren hasiera. Juntzan, Isabel Zelaari elkarrizketa bat egitera. Eta guk, zela idazten genuen zerekin, ez ginelako ohartu, euskal abizena dela, zelaiaren aldaera bada. Eta bestela zetarekin jarriko genuen, baina ohartu ez eta zerekin idazten genuen. Eta Isabel Zelak berak esan zion kazetariari, aizue, zuek zerekin idazten dezue, baina zetarekin idatzi beharko zenukete, eta zea esaten da. Bai, hola eta hola eta hola. Eta kazetaria torri zain erredaziora, niri kontatu zian hori, eta horrengo gunean zetarekin hasi izan. Erabiltzen egunkaria berria, ez nahiz guatzen. Zergatik, euskarazko abizena dalako, eta euskal herritar badalako. Eta berak esan da. Eta ez dut uste gaizki irituko zaionik. Naiz eta berak zerekin hartzen zuen. Eta pentsatzen dut errezelua daukat hori, nire hipotesia da. Beste komunikabide batzutan, nola, ideologiaren arabera
araberan egiten duten euskal grafiarekin idatzi, edo ez, pentsatzen zuen guk ere hori egiten genula, beraz sozialista izanik ez geniola euskeratzen, eta guretzako euskal abizen guztiak, euskal herritarrenak, trataera bera dakate. Hori anekdota moduan ikusteko batzutan pentsatzen dugu jendeak gaizki hartuko dula, eta kasu honetan, eta ez da nola esango nukenik, euskal abertzale arriskutsu bat Isabel zela, eta berak esan da, hasi ginen hola idazten. Gatik argibide bat, Irene, nik ados nago esan duzun gehienarekin. Puntu batean, euskaltzaindiak erabaki du. Hori teknikoki berez ez da hola. Euskaltzaindia 1988an liburu bat atera zuen. Euskal onomastikaren, ez dakiz, deituren zerrenda bat, 20.000 deitura edo zeuden, bi zutabetan, erderazko formak eta euskerazkoak. Olako zeuden, kasu bat ipiniko dugu, musika. Harrigarria da, zenbat giputzentzat ze arraroa den musika, baina eski musika oso hitz euskaldun arrunta da Gipuzkoatik kanpo. Baina hori esan da. Esan nahi dudana da, karo, euskaltzaindiak bat atera zuen hori, baina hori ez da arau bat. Zu begiratzen baduzu arauetan, arau hori ez dago. Hori da euskaltzaindiak argitaratutako liburu bat. Kau, zuk esan dezakezu, baina euskaltzaindiak argitaratzen badu, hala da, ez da? Bai eta ez, alegia, azten gara, eta niri etzai gustatzen, ez da bai da tekniko lako, hau da lege, dekretu, arau, ez da izan. Bueno, nik uste dut ez dutela inora eramaten. Baina esatea hain modu erabatekoan, euskaltzaindiak erabaki du. Tamalez ez du hori erabaki. Tamalez esaten dut. Eta batez ere, euskaltzaindi barruan badago batzorde bat danak dira importanteak, etc. Baina badago bat oso importantea, deitzen dena onomastika batzordea. Horrek arautzen du, onomastikako kontua arautzen du. Horrek egiten du proposamenak gero euskaltzaindira joaten direnak. Eta hori, alako gauzak onomastikan erabakitzen dira. Onomastika batzordeko hainbat, zure iritzikoak, nere iritzikoak dira. Baina beste batzuk ez. Lehen ipini dizut eneko aritzaren kasua. Edo eneko gartzeitz. Gartzeitz. Horrek arautu euskaltzaindiak erabaki pasaden urtean egin zuen. Guztia eta abenduan edo. Hori baino lehen bai euskaltzaindiak hartu izan ditu edo euskaltzaindiko batzorde edo. Baina ez dira maila berekoak. Hala eta berriz diot, ez gara zentratu behar olako kasuistika, lege aldetik, eta hori absurdoa da. Baina era berean esatea euskaltzaindiak erabaki du, horrek ere ez dauka zentzurik. Tamalez. Momentu honetan, zertzen bazara euskaltzaindiaren webunean, badago datu base onomastiko bat usteo deitzen dela EODA. Eta EODA barruan, agertzen diran terminoak, ipintzen du, okerrik, espadago, etc., bakoitzak daukan maila. Eta danak ez dira maila berekoak. Vale? Eta gero, beste kontu bat dago ere, esaten dana, ez da hori, bere garaian Enrique Kennerrek indarra handia egiten zuen honetan. Eta da euskaltzaindiak erabaki dezake Etxeberria idatzi behar dela teixaz, adibidez. Baina Etxeberria konkretu baten izena nola idatzi behar den, hori ez duela euskaltzaindiak erabaki behar. Bueno, hori ere eztabaidagarria da, Baina esan nahi dut, nik ulertzen dut, esatea, gauzak, ikus dezagun modu errez batean. Baina eztabaidetan ere mailak daude. Eta orduan alako afirmazio kategorikoak joan behar da galgatzen. Bale? Baina okerra bada. Bai.
Hori da, eola. Horre, urte moduzu bilaketa bat, ateratzen zu. Baina ez hemen trampa dago, Akademia berezko duen zerbitzu arau emailea gauzatu nahi du. Eta gero esaten du, bueno, aholkatu edo iradoki. Eta burruka egin berko duzu, edo ez? Edo lagunduko duzu? Edo burruka egin berko duzu batzorde horrela? Mike, errealitatea niko tristea dira. Baina hori ez dugu konpontzen dauzak. Ez ez, nire konponbidea lehen azaldu den, eta da EALN zer erabakitzen du. EAL zer erabakitzen du. Hain artezan, eta mantenduko herria. Esan zuen, pero bukarra ikusi dut, gure ez bakarrik Armiarman edo eta literatur lanetan ez, erabiltzeko moduan, egunkariak begia, daukan garrantzia, edukidun garrantzia, euskara berritzen, bizi berritzen, gu mundura eramaten, mundua gure gana ekartzen, guretzat benetako autoridadea bihurtu da. Eta orduan, markatzen ditun irizpideak, guk guretzat oso importantea dira, eta niretzat irizpideak hartzen ditu, igual batzuk ekibokatua dira, edo ez. Baina irizpideak hartzen ditu, eta irizpide horiek nik uste, modu konsensuatu batean, agenteok erabiltzen ditugula. Talka egiten du momentu batean arau konkretu batekin, talka egiten du. Eibarren gaude Oiartzabalek bere izena kamisetan Y-ekin, jartzen dula eta berari hola guzta ez, aiola, edo hola jarri ziotela, hola daukala karnetean, berdin du. Euskal munduan erabaki dugu, Oiartzabal dala, eta Oiartzabal idatzeko dugu, beak idatzeko du gero nahi duen bezala, nahi duen tokian. Iruditzen zait, sentido horretan, behar deula autoridade bat, arauen gainetik. Arauak behar ditugu, gutxienez, arauei kontra egin alizateko. Luke autoritatea izatea, autoritatea ez, autoritate batek autoritatea aukeratzea, ez da? Hoi da. Nik uste, hizkuntza kontu hauetan, autoritatea oso antipatikoa da, eta horregatik insistitu dut nik errepikapenaren ideian. Hizkuntza gihartzu batek ez du hila autoritateri behar, beti esaten da, ingelesek ez dakatela akademiarik, ez dute behar, kontua da ez dutela behar. Gurea, klaro, gure kasuan onena izango litzateke, jardun, eta errepikatu, eta inongo autoridaderi gabe, inorren araua betetzen ari garen, edo ez, pentsatu gabe, idaztea. Hoiz izango litzateke idealena, baina gure goera soziolinguistikoagatik, ezin dugu egin, hori batzuk pentsatu egin behar dugu, idatzi horretik, baina gure asmoa berrian, guk araurik ez dugu jartzen, baizik eta dakienaren arauak aztertzen ditugu eta gurera ekartzen ditugu, eta gure egitekoa da, hain zuzen hori erabiltzearen poderioz jendeak beretu dezan, baina oharkabean, ohartuta aritu behar dugu hemen gaudenak, baina besteok aritu behar dute euskeraz normal, pentsatu gabe, bi aldiz, korreo irakurtzen dutenean bezala, edo el diario irakurtzen dutenean bezala, edo Südwest berdin zait. Hori da kontua, hemen tartean gauden hori, tokatzen zaigu, alegin hori egitea, baina, klaro, gure errepikatzeko ahalmena, txikila da. Oso txikila. Eta oaindikan, jendeak ez daki reala edo erreala idatzi behar duen. Adibidez, eta berrian eta egunkarian artean, 30 urte ja inditugu. Eta zuk aldatzen duzu kazetari bat, ez dakit, kulturatik kiroletara, eta ez dakit reala edo erreala idatzi behar duen. Gulertzet oso interesgarri joala eta jarraituko genuke, baina
Uste ordutan sartzen hasi behar deula.